Kaixo, Googleeko aplikazio guztiak gazteleraz dituzu. Gmail, Drive, Classroom, hemen imagenes agertzen da, eta zuk euskaraz izan nahi duzu. Nola aldatu? Hasi saioa, sakatu zure izenean, eta ireki kuenta de Google. Sartu datos y personalización, eta hemen azpian idioma dago. Gazteleraz dagoenez, sakatu, eta gehitu beste hizkuntza bat. Kasu honetan, bilatuko dugu euskara. Hautatu, eta orain, euskara da bigarren hizkuntza. Lehenetxia izateko, sakatu gezian, eta orain, lehenengo hizkuntza da euskara, eta bigarrena gaztelera. Eta eguneratzean, begira, berak bakarrik aldaketa egin du. Hemendik aurrera, ja ez da imagenez agertzen, baizik eta irudiak, eta hemen dokumentuak, kalkulo horriak, dena aldatu da eta euskaraz jarri dugu. Eskerrik asko, agur!